Kaixo, ariketa honetan ematen digute gorputz bat altuera batean dagoela lurraren gainazaletik eta galdera da ze abiadura eman behar zaion, komunikatu behar zaion ihes egiteko lurraren nolabait eraginetik, bale? Hau da, galdetzen digutena da ihes abiadura, horrela deitzen zaio, bai? Orduan, gauza da, nolabait, hemen daukagu lurra, gorputz hori dagoela altuera batean eta ihes egin behar du. Ihes egiteko iritsi behar du puntu batetara nun, teorikoki hori deitzen diogu infinito, bai? Nun lurraren eragina ez da iristen. Iristeko, ihes egiteko lurraren gainazaletik iritsi behar du infinito puntu honetaraino v berdin zerorekin gutxienez. Abiadurarekin iristen baldin bada, ihes egingo du gehiago. Bai? Baina gutxienez iritsi behar du justito V0rekin. Orduan, ze gertatzen da? Eremu gravitatorioa eremu kontserbakorra da. Eta ondorioz, energia mekanikoa kontserbatu egiten da. Horrek esan nahi du, puntu honetan daukan energia mekanikoa izango dela puntu honetan daukana ere. Bai? Orduan, hori da planteatzen duguna. Planteatzen dugu, delta emek berdin 0, eta hemen idatzi dudan bezala berriz ere ihes egiteko gutxienez infinitora V0rekin iritsi beharko du. Vale? Orduan, infinitoan definitzen dugu. Zein da energia mekanikoa infinitoan? Pues da, energia potentziala infinitoan gehi energia zinetikoa infinitoan. Infinitoan, energia potentziala 0 da. Bertan, fijatu dugu energia potentzialaren 0. Orduan, energia potentziala 0 izango da. Eta energia zinetikoa infinitoan esan dugun bezala gutxienez iritsi behar dela abiadura 0rekin, orduan energia zinetikoa ere 0 izango da. Bi hauek 0 dira. Horrek esan nahi du energia mekanikoa infinitoan 0 izango dela eta hori izan behar du puntu honetan daukana. Bai? Beraz, H altuera horretan, energia mekanikoa izango da bere energia potentziala gehi energia zinetikoa. Hemen barruan izango dugu ihes abiadura hori, bale? Ihes abiaduraren eragina hemen daukagu. Beraz, energia potentziala H altueran izango da minus G, bider lurraren masa, bider gorputzaren masa, zati R, distantzia hori. Eta R honen barruan dago lurraren erradioa gehi H. Gehi daukan energia zinetikoa bat biren M bider abiadura ihes abiadura berbi. Eta hori izan behar du 0. Orduan, hemendik ihes abiadura kanporatzen baldin badegu, daukaguna da dela bi bider G bider lurraren masa zati distantzia hori, lurraren erradioa gehi altuera, eta guzti hori hemen ordezkatuta ihes abiadura 8,38 bider 10 berriru metro segundukoa dela. Hau da, hemen abiadura hau ala handiagoa ematen baldin badiogu, gorputz horrek ihes egingo du lurraren eraginetik. Ados? Bueno, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!